Atzalde hon danoi. Gaurkoan STD jardunaldixak, 2022ko STD jardunaldixak aurkeztera gatoz, baina bai aprotxoneko nuke zaiateko, bai gaurko saioa bera, hitzartzea bera, eta bai aurretik indien batzuk aterkinpe horretan indiela, eta hain zuzen behala dela, 2022an apustu bat indalako, normalian udazkenian antolatu izan dien STD jardunaldi honek zabaltzeko eta urte guztiko programazioan txertatzeko. Eta hori badala, eta bentsa komentatzen genbiltzan, urtez urte indartzen doian programa bat dalakoan, eta komentatzen ginen moduan urtez urte eragile gehiago, udal departamentu gehiago parte hartzen daben programa da, eta uste hori ospatzekoa dela. Eta hala ba, neurri baten, zientzia, teknologia eta berrikuntza geure etorkizunari oso lotuta dagoela kostiente galako, eta horri bultza bat emon izan dut zeulako, eta divulgazioan pauso batzuk emon, askotan laboratoriumak itxen daben papel hori, nolabait herri osola zabalduaz eta udalaren planteamendu osoan beintegrabaz, ez? Eta horrekin lehen zaten anakin lotuta, uste eskerrak emon beharra daukagula. Udal langiletaz gain, honen lanketan eragile pila baten, norbanako pila batek lan itxen dozue, itxen dabe, eta hori uste eskertzeko modukoa dela, atzian dagoen lan guzti hori eskertzekoa dela. Eta dudabarik baitza, atzeko lan hortaz gain, emoten den edo jartzen den, mai gainean jartzen den eskaintza hori jasotzera etortzen zaten horrek, ez? Uste dut eskaintzak ez lukela zentzurik eukiko inok erantzunik emongo espalotza horri. Eta hori esatea besteik ez, uste dut ospatzekoa dela, lehen izan bezala urtez urte indartzen doian programazioa badala, eta hala jarraitzea espero dula 8. urturna oinguan, eta hemendik aurrera programarekin aurrera jarraitzeko dugula. Gaurkoan Igor eta Ibani barkamen eskatuz aurrez, ezingot geratu entzutera, gero esaten eban YouTubetik behintzat ikuste aukera edukiko dut, hitzea emango dotzate Rosari aurtengo programazioan sakontzeko eta bera data bai antolatzen eta baitza programaen arimetako bat dana. Mila esker. Arratsaldeon, pixka bat, ZTB jardunaldien, nondik norakoak azalduko dizkizuet, bai? Azaroaren 2tik 13 egingo ditugu, aurtengo ZTB jardunaldiak, Gorkak esan duen bezala, 8. edizioa izango da. Asko eta askotariko jarduerak proposatzen ditugu, zientziaren eta berrikuntzaren bueltan beti, baina interes desberdinak dituzten pertsonentzat. Gorkak esan duen bezala, asko antolatzen ditugu, baina publiko desberdinak hartatzen ditugu. Egitaraua ikusgai duzue, baina horietako batzuk aipatu nahiko nituzke. Hasteko, jarduera zehatz batez, multzo bat aipatuko nuke, eta da hezkuntza eskaintza. Urtez urte, gero eta arrakasta handiago den eskaintza da, eta aurtengorako eskaintza handia zelakoan, gehiago zabaltzea pentsatu beharko dugu, ze beteta daukagu, izen emate asko egon dira. Eskaera handia egon da, ikastetxeen aldetik, eta beraz, momentu bere aprobetxatzen dut ikastetxeen arduradunak eskertzeko, beraien ekarpenak eta implikazioa izugarria dalako. Bigarren ekitaldi bezala, azaroaren 2ko hitzaldia aipatu nahiko nuke. Bertan, Lazpiur enpresako zuzendari exekutiboa den Ander Aranbururen hitzaldia izango dugu, hementxe bertan, eta elektromobilitatea automozioan aztertuko du. Hori goitzez eskainiko dugu, eta bai segurazki lanbide heziketan lan egitutenak edo batxilergoko ikasleak izango ditugu, eta goien nagusi gure eragiletako bat ere ikusiko duzuenez, eragile asko parte hartzen dute jardunaldi hauetan, baina parte hartze horretan ere, hartzaileetan ere bai. 2 erakusketa ere jarriko ditugu, bata Arostegin egongo da, eta bestean Laboratorium Museoan inauguratuko dugun azaroaren 3ko erakusketa. Ekonomia zirkularraren inguruan arituko gara. Hondakin jasangarriak, fikzioa ala errealitatea. Horre ere, unitate didaktiko bat sortu dugu, eta bertatik urtarrilaren 31 arte ikasleak etorriko dira,
hori lantzera, bai? Gauza zehatzekin eta egunerokoan ikusten ditugun gaiekin lotuta. Beste ekitaldi bat nabarmentzekoa ere, nola ez, Wolfram Encounterra da. Horten ere egingo dugu, Wolfram 2022 LOL txapelketarekin, hori azaroaren 5ean izango da, Zabalotegi aretoan, eta egun osoan zehar. Horrez gain, horri lotutako ekitaldi batzuk egongo dira, baina esaten dizuet laburtzearren hola esango nuke. Bigarren urtez, Bailarako gazte ikertzaileei ere leku egingo diegu, hori ere laboratorio honetik oso presente dugun gauza bada, eta ZTB-ren taldian ere horren aldeko apostu bat egin dugu. Azaroaren 10ean, 2 gazte edukiko ditugu, beraien ikerketen inguruan ikasitakoa edo daukitena esango digute. Ikusten duzuenez, askotarikoa dira proposamenak, eta esan dugu, lehen urte osoan egiten ari garela jarduerak, eta jardunaldien aurreko, zein ondorengo egunetan ere badago eskaintza. Esku programaz gain, ZT Bergara webgunean.eus webgunean ikusgai izango duzue, informazio guztia hor dago, eta besterik gabe, eskerrik asko, eta oraintxe, gaurko hitzaldiari hasiera emango diogu, edo paso emango diogu, Euskarako Departamentuko Estepan. Bueno, lehenengo eta behin, eskerrak torri zareten danoi, eskerrak islarixei, eskerrak zuei entzule etorri zareten noi, eta entzule etorri direnen artean, aipamen berezia egin nahi dut Udal Euskaltegiko ikaslien-tzat. Eskerrak eta pentsatzen dut gaurkoa eskola ona izango dela. Seguru nago baietz. Joan zen urtean sartu zen Euskara Departamentua ZTB-ko antolakuntza honetan, eta joan zen urtean teknologia berrien inguruko zerbait, inguru bat antolatu genuen. Besteak beste, aditu guztiak bat datozelako, teknologia berrietan aurrera egiten ez duen hizkuntzak ez daukala etorkizunik. Eta aurtengo gaia ere teknologia berrikin lotutakoa da. Galdera forma eman genion gaurko hitzaldiari izenburuan, makinek euskaraz hitz egiten badakite eta bergarakoa ulertzen dabe. Orduan, galdera hori erantzuten saiatuko dira, alde batetik, Iban Arantzabal Arrieta, Elgetarra, berez formazioz eta magisteritza, euskal filologia, eta gero kudeak eta masterra eta egin zuen, Goienako teknologia berrien arloko zuzendari izan zen, eta gaur egun joan daneko 10 urtetan Goienako zuzendari nagusia da. Eta bestalde Igor Leturia, Azkarate, Arrasatearra, formazioz informatikaria, hizkuntza teknologietan doktorea, eta Eluiarreko hizketa teknologien arloko arduraduna da. Eta, besteriparik eurei emango dietitza, eta ondoren, hori bezala, aukera izango duzue, nahi duenak galderak egiteko, edo zein gogoeta egiteko, eta beraz, txalo bat, Ibani eta Igorri, eta euren esku geratzen da, aurrerakoa. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko antolatzaileei, gonbidatziagatik hitzaldiak emutera, eta baitxabe, etorri zarien guztixoi, eta euren etxetik entzuten dabitzien hoi. Bueno, titulo horren barruen sartu duen edukisa, pizkatxo bat nahi dugu aipatu zer dien hizkuntza eta hizketa teknologiak, eta euskeran dako ze teknologia da zen, ezta? Hori izango da lehenengo partia. Makinak euskaraz hitz egiten aldute,
eta gero ja pixkat bigarren partia eta bergarakua ulertzen aldabe, horrendako zentrauko gare pixkat, Elluiar edo orain Goienakin batera landu ditugun hainbat proiektutan, eta ondiokan lantzen gabitzen da, eta pixkat horien emaitzak eta erakusten. Zer ikusi xadukilako, Bergarako eta Debagoieneko euskal kixakin eta hizkerakin. Orduen, hizkuntza eta hizketa teknologiak zer dien, gaur egun, ez dakit biherrik dauen aipatzeko bez, gaur egun oso presente da, baina batzuetan ez dakigu zenbateaino da zen presente gure bizitzetan, eta hizkuntza teknologia dien ipez, eta gauza batzuk teknologiakin itxen dienik ez dakigu, baina hola gertatzen da. Orduen, hizkuntza eta hizketa teknologia dien makinek gizakixon hizkuntza eta hizketa, idatzizkoa, zein ahoskua, ulertu eta tratatu ahal izeteko teknologia. Eta teknologia hauei bebai deitzen jakie NLP, Natural Language Processing, eta hola. Eta da, testuak analizatu eta etiketatzeko teknologiak, informazioa erausteko teknologiak, testuak sortzekuak, galderak erantzuteko sistemak, itzulpen automatikoa, hizketaren ezagutza eta hizketaren sorkuntza. Aplikazioak ugarixak die, teknologia hauen aplikazioak. Irisgarritasunien laguntzen daue, asko, hizkuntza oztopuak eta gainditzen bebai, produktibitatea edo lanien gauza gehiago eta azkarra uin alizeti albidetzen daue, eta, zeatik ez, teklatu bidez edo ordenagailuen hizkuntzan eta botoien bidez ibili barik, gure hizkuntzan eta lan eta bizi alizetia, ez da. Adibideak, eguneroko bizitzan ikusten dienak, badie, zuzaintzaile ortografiko eta gramatikalak, testu editorietan eta hauten dienak, bilatzaileak, horreiko daukien nola itxeko hizkuntzan trataeran, neurri bateaino, testuen laburpen automatikoa, testuen zailkatze automatikoa, iritzien erausketa, jakitxia testu baten, iritzi bat dauen eta hori positiboa o negatiboa dan, zein mailatakoa, testu batetik bertan aipatzen dien gaixak eta entitatiak, izen berezixak eta hola eraustia, zaintza teknologikoa, monitorizazioa, datuen analitikan be laguntzen daue, eta pertsona makina elkarrekin zan be bai, robotekin eta robotak hizketaz gidatzia, laguntzaile virtualak eta holakoak, testuak idazten dituzte, testuak itzultzen daue, gaur egun teknologian bitxartez, diktaketa sistemak, gauzak idazteko hitzeginez, azpititulazio automatikoa, testuak irakurtzia, makinak, bikoizketa automatikoa, zuzeneko itzulpena, eta, holako gauza batzuk lantzen dabitz ondion, eta hogabitz, baina, bidien eta badaz, ez da. Bigarren parterako, komeni da oin aurreratzia pixkat nola izendan hizkuntza teknologien evoluzioa teknikari dagokionez, ez da. Lehen, oindala, hasieran eta holako teknologiek funtzionatzen zauen erregeletan oinarritutako sistemak ziren. Hau da, sartu hizkuntza buruzko ezagutza, hitzak, hiztegisa, deklinazio arauak eta holakoak, ordenagailuek ulertzeko moduko lengoaia eta egituretan jartzen ziren. Eta, holako sistemek, gauza batzuk oso ondo itzen dituzte, zuzenketa ortografikoa bai, etiketatzia, bilaketa bai nahi bada, baina beste atasa batzuk, ez ditzen hain ondo itzen, ez da, oindala oso urteko txirarte, erabiltzen ziren olako teknologiak, eta itzulpen automatikoa lehen ez ebilen hain ondo. Bentzet, ez euskeraz, eta igual itzulpen automatikoa be ondo ibili leiken antzeko hizkuntzekin, gaztelania eta katalana, baina beste batzutan ez. Gero etorri zen ikasketa automatikoa, eta honetan ja, adibidetatik ikesten dauen sistemak die, hau da, itzulpen automatikoak nola funtzionauko leuke, itzulpen mordo bat emuten jako teknologia jakin bati, ikasketa automatiko edo machine learningeko teknologiari, eta horrek ikasten dau itzulpenak itzen. Baina kasu honetan be, maitzak eta be mugatuak ziren nolako atasa komplikatuetan. Oindala 5 urtetik ona edo, nik uste jada garela jakitxun nolako saltua emun da bien hizkuntza teknologiak, itzulpen automatikoak eta nola iten zauen lehen eta nola oin. Eta hori da noi da teknologia berri bati esker, eta sare neuronal sakonei esker. Sare neuronal sakonak izetez die ikasketa automatikoan kasu partikular bat,
baina saiatzen diena giza burmuinaren egitura imitatzen. Eta aspalditik existitzen ziren bai, baina oindala esan bezala 5 urte arte edo ezien hainbeste erabiltzen ez hauelako emaitza honik lortzen. Eta oin derrepente segatik lortu dauen hain emaitza honak ez, batetik teknologia aurreratu danez, lehen hau erabiltzen ziren sare neuronalak ziren oso simpliak, oinguak dira askoz haundixau eta komplexu hauak, ez da, eta hortik sakon izendapen hori. Bestalde, ordenagailuen makinak edo hardwareak asko betu dauenez, existitzen da GPU edo txartel grafikoak, deitzen den teknologia bat, kalkulua matematikoak asko askartzen dauena, eta orduen, halako sariak sare neuronalen ikasketa prozesua eta erabilera asko askartzen dauena, eta batez azken urtietan nola fandan bai digitalizazioak eta internetek ekarri dauena da datu askoz gehiago egotia eskura olako sistemak entrenatzeko, ezta? Dauz testu asko, audio asko, eta horrek danak ekarri dago evoluzio hori. Zati honetan aipatu dut nola, aipatu ditut hiztegixak, erregelak, deklinazio arauak, aipatu dut datuak biherdiela, baliabideak erabiltzen dienak hizkuntza teknologietan, hau importantia da gero ikusiko zati baterako, izaten die gramatikak, ez da, hizkuntza baten adierazpide gramatikoa eukitzia ordenagailuen nolabait formalizauta, normalizatzaile, fonetizatzaile, hiztegi, ontologiak, horrek die pixkat igual erregeletan oinarritutako sistemek erabiltzen dabienak, eta gero ja ikasketa automatiko edo sare neuronaletan erabiltzen dienak ja die korpusak edo bildumak, ezta? Testu bildumak, itzulpenen bildumak, audio transkribatuen bildumak, olako baliabideak biherrizeten die teknologia garatzeko. Teknologietan zer dau gaur egun euskerantzat? Gauza bastante dau, ez da? Neu lehen aipatu dauen bezala, neu nator orai NLP teknologiatik, hau da, Elujar Fundazioak sortutako adimen artifizialeko langune bat, guk lantzen ditugu hizkuntza eta hizketa teknologiak, euskarari laguntzeko, gure helburua da baitxa gure ikerketen eta hoien emaitzak euskal gizartean eta euskal enpresen eskura jartzeko, gero gaur ikusiko duen bezala, beste hizkuntza gutxitu laguntzeko taula bai. Eta, zenbaki batzuk aipatzi harren, 20 bat lankide bagaz, Elujarren hizkuntza eta hizketa teknologiak lantzen, 7 doktore tesi ditugu bertan, 100 gora artikulu zientifiko publikatu ditugu kongresu eta aldizkari zientifikoetan, azken urtietan. Eta, euskeran dako injauen tresna hoien artien, batzuk aipatzi harren, Xuxen zuzentzaile ortografikoa dau, berez Ixak, Euskal Herriko Unibertsitateko Ixataldia garatua, baina azken urtietan eurekin batera guk mantentzen eta laguntzen dauena. Hau, pentsetan dut normal, hau izango da igual tresnarik ezagunenetakoa, ez da. Honetan Xuxen zuzentzaile ortografiko izatetik, azken urtietan, sare neuronalek eta baliatuta gabizemuten pausua zuzentzaile gramatikal eta estilo zuzentzaile bihurtzera, ez da, holako gauzekin ikertzen eta hola gabiz. Itzulpen automatikoa, hau da nik uste dut hizkuntza teknologien adibide, jentiak gehien ezagutzen dauen sistema, Google Translate danok ezagutzen dugu, jente asko erabiltzen dugu Google Translate euskerara itzultzeko, jakin barik badazela Euskal Herrixen bertan sortutako tresnako beto itzen dagoena, Google Translate baino. Adibide bada gure itzultzaile automatikoa, ez da, Elia deitzen dana, elia.eu zelbidien dau, eta honek ulertzen ditu 6 hizkuntza euskera, gaztelania, frantsesa, katalana, gallegoa eta inglesa. Eta horietako edozeinen arteko itzulpenakin leikez. Itzuli leike, Google Translate moguruen edo beste itzultzaile gizena dukien moruen kutxan testu bat pegau eta berak emuten duzko itzulpena, baina baitxa dokumentuak itzuli leikez, mugikorreko aplikazioa dau, mai gainekoa, genero alborapenak ekideteko lanien gabiz. Eta, hau erakutsi nahi dut, pizkatxo bat, Elia. Elian, Eliak baduko atal bat dokumentuentzako, ez da? Hau da, betiko kutxa hemen edozein testu kopiatuta itzuli itzen dau, ez da? Hemen, hau berau, hemen pegauta itzuliko leuke, euskeratik gaztelaniara.
baina dokumentuena interesgarrixe da, hemen nire dokumentuetan ikusi gike, jetxiko dut dokumentu hau, ikusten duzu hau da Wordeko dokumentu bat, formatua eta daukena, koloriak, letra tamainak eta holako gauzak. Karo, hau itzuliko behar baginu, itzuli beharko baginu zera erabilitza, ibiliko beginake zati-zatiara eruen, bueltan ekarri, formatua galtzen dau eta holako gauzak. Bueno, horretarako dau, hemen ja erakutziko dut itzulitza dau, euskerazko dokumentu hori gaztelaniara, eta ikusten dozue, teknologia de escucha de páginas web, manual de instalación, formatua mantenduta eta holan, eta itzulpena, kalidade nahiko nekoa beti bihar dau zuzentzia eta hola, baina hortxe dago, ezta. Web zerbitzuaz gaina, aipatu daukogula mugikorreko aplikazioa eta mai gainekoa bai. Mai gainekoa da gauza bat nahiko barrixa, eta hau nahiko neuke bai erakutziz, nietako da gauza bat oso interesgarrixa dana. Instalatu ezkero, Eliako mai gaineko aplikazioa, webgunetik jaizten dana, irekitzen badau, gelditzen da hor fonduen, gu entero bezgare itzen hor dauenik, baina gu egoten bagare gero adibidez lanien dokumento honekin berakin, hemen txenda hau zera, Wordeko dokumento bat, eta titulua eta bebai, baina erakutziko dut parrafo luzi hau batekin, nahikoa dauket parrafo oso bat, esaldi bat, hitz bat, normalien esaldi xagutxinez, esaldi bat edo parrafo oso bat, edo parrafo bat baino gehiago aukeratu, eta ikusi, Ctrl-C, Ctrl-Cekin, irekitzen dago Elia aplikazioa, ez dau detektago hizkuntza, kastelaniara itzuli, asko da hiltardatzen, internetagatik edo, ez da egit, ez da. Etorri da, eta behin dauenien berriro Ctrl-V emunda, ikusten dozue Wordeko dokumentura eruten duztela, ez da? La tecnología WR, desarrollada por el Departamento de Lengua y Tecnología, bla. Ikusten dozue itzulpen nahiko nadela, eta hola fan leike itzen, dokumentu guztixakin, Ctrl-C, Ctrl-C, oin baien jau askar, Ctrl-V, eta ordezten dau zuzenien Word dokumentuen, bai. Orduen, oso tresna nik uste interesgarrixe dela, ez da. Hizketaren ezagutza, hizketaren ezagutzako teknologia erabiltzeko, dauko aditu deitzen den tresna bat, eta honek itzen dau transkripzio eta azpititulazio automatikoa euskeraz eta gaztelaniaz. Dauko edizio interfaze bat, zuzentzeko, itzulpen automatikoa behin leike, sortu dien azpititulo edo transkripzio hoiena, zuzenien funtzionatzen dau, eta, goazen, haue erakutzen godot, zerrauta gero. Adituk, itzen dauena da, daukotzu zuk aurretik transkribatutako bideo edo audioak bertan dituzu, eta, funtzionatzen daue bai YouTubeko bideoek, guk igogeike bideo bat edo audio bat, eta YouTubekoekin be funtzionatzen dau. Hartuko dut YouTubeko bideo hau, eta esango dutzet, hementxe, euskerazko da, eta beraz transkribatu. Orduen, honek itzen dau. Tardauko dau denporatxo bat, hau azten da, ez dakit, hemen jartzen dau, 4 minutuko bideo bat, erungo dutzo minutu bat, edo alako txoso, igual pare bat, eta bitxartien, erakutzen nahi dut bai nola funtzionatzen dauen adituk, zuzeneko transkripzioa itzen, ez da? Diktaketa edo zuzeneko transkripzioa. Orduen, probako dut audioa ondo grabatzen duen. Probatzen. Eta orduen, ingo dutena da, hori da, hemen dauken zabalik, goienako albiste bat hartu hause berau, eta honen titularra fangonaz bestia iri diktatzen, ez da? Ikerlan ikerketa zentroak Digilab abangoarriako laborategia inauguratu du.
vale? Ikusi duzue, fallo batzukin, ez da, bueno, ia isildu ingonaz, ze jarraitzen badut hitz egiten bera jarraituko dut transkribatzen, baina ikerlan ikerketa zentroak, justo Digilab ez dago ezagutu, abanguardiarako gaizki, baina laborategia inauguratu du, eta hori, zuzenien, olako txegauzakin lehikez eta balixo dau, olako saio batuen nahi bada zuzenien azpititulatzeko, eta edo bestela esan dakoa, idaztia ez bajako gustatzen, hitzekin da hola testuak osatzeko. Eta hemen ikusten dugu honekia bukatu dauela, orduan, fango gare ikustera, ikusi oso ontsen bertan esan dutze eta transkribatzeko, eta berak, eta ondo baduie, ez da egite internetakin arazoik edo dauen, momentu batutan emuten dugu ondo, eta gero blokeatu. Ez da egite. Oin estoy ignora. Vaya. Bueno. Ez da egit, gero igual bueltauko gare, beste gauza batzuk interneta bi errez dauen, errekuperau da. Bale, bai. Orduen, hemen ikusten dugu, fangaika ikusten nola. Hainbat aldiz entzun duzu elkarren artean loturik eta koordinaturik diharduten hainbat aparatuk edo sistemak osatzen dutela gure organismoa. Horretan sakontzeko asmoz? Orduen, hemen faneike zati bakoitza entzuten eta zuzentzen, bale? Hori adibidez zuzentzen da. Horretan, oraingoan, zirkulazio aparatuak hainbat funtzio edo eginkizun ditu. Bale, ikusi duzue, hemen be fallo bat dau, fallo horregatik ez dago ondo jarri igual hemen puntuazioa, parkatu, Eta, bueno... Oso modu simplean esan da, garraiolari izatea da berela. Horregatik deituko ote diogu zirkulazio aparatu? Bale, Garrai, zirkulazio aparatua. Nahiko ondo itzen dau, baldin eta audioan kalidadia ona bada, eta batuan eta badau, hola. Eta gordetzen baditugu aldaketak, ostera be interneta. Baina, bueno. Bueno, gero jarraituko dut igual, bueltauko nazona gure hotelako erakutzi nola itzuli ingo leuken honek bai, eta bitxartien igual jarraituko dut azalpenekin. Hori da aditu. Aditun, dion ez dugu ikusi, baina azpitituluak sortziaz gain, automatikoki itzuli leike inglesera, frantsesera, gaztelaniara edo beste hizkuntzatara. Eta oin gabizena bertan integratzen da hizketaren sorkuntza bai, hau da. Behin ja testua daukoenien itzulitza beste hizkuntza batera, testu horretatik audioa sortu alizetia. Eta orduen, behin daukoenien bideo bat transkribatuta itzulitza beste hizkuntza batera eta horko audioa sortu gabizitze egiten bikoizketa automatikoaz, ezta? Zerbitzu hori eskaini nahi dugu. Eta hizkuntza gehiago be integrau nahi ditugu. Momentuz transkripzioa euskaraz eta gaztelaniaz bakarrik dabil, baina bueno, beste 4 hizkuntzetan, Eliak ulertzen dituen hizkuntzetan be jarri nahi dugu. Eta, bale, hemen bukatu badau gordetziaz, hori da. Hemen, atzera bueltauta, ikusiko dugu adituk daukela, goazen itzultzera gaztelaniara. Orduan, azten da gaztelaniara itzultzen honek oso denpora gutxi iruten dutzo, baldin eta internet ondo badabil, segundo gutxi batzutan, hori da, badauko. Eta... Zirkulazio aparatua. Hainbat aldiz entzun duzu elkarren artean loturik eta koordinaturik diharduten hainbat aparatuk edo sistemak osatzen dutela gure organismoa. Horretan sakontzeko asmoz, oraingoan, zirkulazio aparatua aztertuko dugu. Zirkulazio aparatua, el aparato del tráfico, bueno, vale. Holako txegauza gertatzen die, baina, bueno, zuzenketa batzukin ja, ikusten dauzue, oso errez sortu zaikela zure bideoan azpitituluak hizkuntza askotan. Vale. Eta, bueno, hau zen pizkatxo bat aditutik erakutsi gure nabena. Beste gauza batzuk, hizketaren sorkuntza hau da testuak audio bihurtzeko tresna, bueno, da gauza bat egoera askotan oso interesgarria dana, ez da, irisgarritasuna, kasu bat da,
ikusmen arazoak edo dituztenek eta testuak entzuteko irakurri biherrien, mugikorren pantalla txikinetan irakurri biherrien entzutia ondo etorten da, izenien ez dakit autobusien edo eta pantalla txiki horretan irakurri barik entzuteko testuak, gidatzien eta hola ez. Eta gaur egungo joera nik uste dut hori dela, gaur egun podcastak asko entzuten die, jentia entzungailuekin doiek aletik, orduen audioak bakarrik ez, idatzizko medioak bihurtu zeike audiozko medio olako egoeretan entzuteko. Erakutziko dut, olako tresna integrauta daukoen leku bat, eta da Wikispeech, Wikispeech da Wikipediak sortu dauen proiektu bat, jentiak Wikipedia irakurri izeteko. Hau, Wikipedian bertan integrau bierdan proiektu bat da, euskerazkoa ja dauko bertan jarritxa, lantzatzen da bienien, horregongo da euskera bai, eta ideia hausen da, ez da, gaz Wikipediako horri baten. Kimikaren historia. Kimikaren historiak denbora tarte luze bat hartzen du historia aurretik gaur egungo garai arte, eta giza kulturaren garapenarekin eta naturari buruzko giza ezagutzarekin du lotura. Orduen, ikusi dozue, holan, ikusmen arazoak eta dauken jentia, irakurri izango da Wikipedia edo bestelako batzuk bai, ez da, jartzen baditzugu. Eta, horixe, hizketaren sorkuntza entzun dozuen ahots hori, nabaritzen zan makina batek sortutakoa dela, igual ez da enkalidade honekoa, hau dagoen oindala urte batzutako teknologiakin. Gaur egun gabiz garatzen hizketa sorkuntza neuronala, ahots pertsonalizatuekin eta holako gauzekin, eta hizkuntza arteko sintesi pertsonalizatua hori geru hau ikusiko dugu, eta ontzen salto egingo dut. Eta beste kombinatuta teknologia hauek hizketa ezagutza eta hizketa sorkuntza, laguntzaile virtualak eta bosgorailu adimendunakin laikez, ezta? Kasu honetan badauko proiektu bat, Mycroft.eus deitzen dana, da euskerazko bosgorailu adimendun bat, injauena guk orain, baina Talaios eta Eskura kooperatibekin batera. Eta, dago oinarrituta Mycroftai proiektu librian, ezta? Software libre bidezko bosgorailu adimendun baten proiektua baliatu dugu, hori euskeratzeko. Eta baliatuta gure hizketaren ezagutza eta sintesia, garatu dugu, euskeraz izetiaz gain pribatutasuna zaintzen dauena, genero ikuspegisa daukena, eta hurbileko trebetasun eta zerbitzuak daukena. Hementsen dauko, eta pizkatxo bat hau erakutzi nahiko neuke, haukenduko dut. Oin arte ukidot bere mikrofonua isilduta, bestela batzutan aktibatzen da biherrez dauenien. Orduen, hausen da Mycroft eta da, Alexa eta hauen moduko bosgorailu adimendun bat, baina euskeraz, pantalla eta guzti eta hola. Eta orduen bera esnatzeko komandua esaten jako, hey Mycroft, eguraldia. Errepikatu esan duzuna, mesede. Vale. Hey Mycroft, eguraldia. Oraintxe bertan, oskarbi dago eta 26 gradu Celsius daude. Gaurko iragarpena. 26ko gehienezko temperaturak eta 18 gutxieneko temperaturak. Hey Mycroft, Wikipedia Bergara. Wikipedia begiratzen ari naiz Begara bilatzeko. Bergara ez, garapen iraunkorra. Olako, nik uste dela, sartzen dalako jartzun altabozetatik eta hola, normalien hobeto ibiltzen da. Erakutsi dauen gauza hauetaz gain. Eta ondarearen kalitatea eta kantitatea gordetzen baititu. Bai, itzengo dugu. Eta gauza hauetaz gain, ez dakit, musikia jarri, ez dakit, Alexakin eta itxendien gauza normalak, ez da? Eta, gurasmoa da horixe, jarraitzi hau garatzen eta hobetzen, eta hori bideo bat nauken prestatuta ez baldin basoen funtzionetan, funtzionau dago eta listo. Orduen ontsen, ja, hitza pasauko dutze Tibani. Venga, aurrera. Txorrotan bizi da. Zazpirak eta bost. Venga.
Bueno, zer dan goiena hemen ez dago larregi esplikau beharrik, esango nuke, baina, bueno, ipini dator misinua, eta misinuan aipatzekoetan dakakuk euskera ardatz hartuta lan egitea, eta euskara ardatz hartuta lan egitea esan nahi dau, besteak beste, olako gauzetan be, egotia puntan dabien jentiakin. Eta gaur gaurkoz, puntan dabien jenteetako bat oraiko jentia da, eta eurekin lana egiten du, ja, hainbat proiektutan. Goiena gauza gehiago bai da, batu banatu enpresa bat badakau, zuen etxietara, buzoietara, goiena eta puntua banatzen dituenak, Arteman, partega bai, partega eta sortu berri dakau ABAO komunikazio agentzia, hainbat lan egiten dituena, eta ABAO komunikazio agentziak eta oraik batera badako proiektu bat lanzatzen, batura, Gotzonekin eta dakaun enpresia, Bilbon, eta guretzako oso interesantia da aplikazioen mundu hobe bai, ze hortipe ikasteko aukera dakau, eta aurrian egoteko, ze aurrian doian enpresa bada, Alea da Gasteizen dagon Arabarako komunikazio talde bat, eta ataratzen dube papela eta punto eusa, eta hanbe bazkidea, 125, beste 125 berria, eta beste 125 bertako Euskara Elkartea. Eta gero Tokikon, hori da Euskarazko tokiko edabideok batzen gehitxuan elkartea. Eta gainera ez jarri, baina Tokikon dago bai ekimenen barruan. Ikusten duzu, goiena zer da noindala 20 urte eta zer dan gaur, pixkata hunditzen doian zera bada, eta gustora gare horrekin, ze haunditzeak esan nahi dau, euskeraz be sortzen garela hainbat gauza, hainbat proiektu, eta zabalkunde hori interesatzako guri, euskeriai eta euskaldunei be bai. Gure balorietan markauta dako 2 puntu, 2 bakarrik ekarritxut, hainbadia, baina puntan egotia edabide moduan, ze zentzu dakakuk irla moduan ondo funtzionatzea, ez ginuke beteko gure funtzioa, ze euskera ardatz daukan funtzio hori, Euskal Herriko mapan gutxienez, bintzat, markatu beharko ginuke helburu moduan. Eta gu ondo funtzionatziakin batera, saiatzen ga, gure inguruko ape ondo funtzionatu izien, eta saiatzen gaurra etxik itzen duzen baliabide guztiak eta gero konpartitzen. Gainontzeko tokikoendako referente eta laguntza izatea balorien barruan sartuta dako hau, hain zuzen behorra etxik. Eta honepe pizkat, akulu lana itzen duzku, aurrera joteko. Bueno, berrikuntza begure egitekoetako bada, eta horrek usten duzu, egunean dare, hainbat proiektutan gare. Ez nahi geratuko hemen, ez luzatzeko, baina ondare da proiektuetako bat, esperientzia interaktiboak, 3D objektua modelatzeko teknikak, hainbat hitz ikusten duzu hondikan guk ez dakuzena plazaratuta, baina ja bagabizenak horretan lanian. Noiz ikusiko zen horrek euskeraz gure bailaran, aurrera izango da. Baina, egin biharra dago lehen hau, gero heltzeko. Beste bada streams, helburu nagusia da odeiko plataforma garatzea kasu honetan, eta inteligentzia artifizialeko zerbitzuak barne hartzen dabela. Inteligentzia artifiziala izango da, urrengo urtetan, enpresa askok erabilikuna, eta hizkuntzakin lotuta askotan, esango nuke. Adimen, da beste proiektu bat, goienan sortzen den eduki multimedia guztia, artxibo digital aurreratu bakar baten gorde, automatikoki analizau, aztertu, pentsatzen dau, eta gaurkoz eitzen dau, dokumentalista lana makinak eitzen dituzue. Guk emoten dut zau edukiak, sartzen duz gure testuak, eurak eta datzen dut euren entidadiak, gor kartola badaki bergarako alkatea dela, makineak, eta hori bidegoi artxibatzen da holan. Eta horregauzok aurrerapena dia, denporetan, faiuetan be bai. Ze oso ondo funtzionatzen dau, eta holako gauzetan inbertidu ala, gu usten dute aurrera etxen garela. Kult 5.0, euskeriantzako kultura da beste egin behar importantienetariko bat, esango nuke, edabide egintzakin batera, eta honetan sartuta gare, gaur-gaurko seminarizora etortzeko sarrerak erosten dira plataforma baten bitxartez, plataforma hori be gurekin batera dabilania, neunen baten robotai esateko. Gaur dago bergan? Eta esangozko robotak itzaldi superinteresante bat. Eta sarrerak badare, edo saltzen dira, edo dana dalako. Eta gainera transazio hori inalizango berbaz, idatziz, sarrerak erosteraino, guk erositzak horren araberako proposamenak eitzeraino. Hau da, multinazionala handizek eitzen duzkoen hori, guk gure txik izan eitziak interes handizea dauka,
gure zerbitzuak hobiak izan ditzezen, eta euskera zein diuzen zerbitzu horre guztiok. Udalbot, hau da udaletxeetarako dakaune bot bat da robot bat, ordan egin nuke udaletxeape, esperimento izen gurekin batera, hainbat galdera makine egin da soluzionatzen dialako. Hau da, ona eta txarra, badakigu bisadia. Baina euskeria hemendik kanpo egotea txarra da. Eta saiatuko honetan aurrera itzen. Bueno, gure egitekoak, ikusi dozu moan, hizkuntzatik pentsautakoa dira, hizkuntza aniztasuna kudeatzea tokatzakuia gaur-gaurkoz, debagoienean hizkuntza asko dare, ez euskera eta gaztelera bakarrik. Eta tokaukoak hori da noi kudeatzea, euskeratik. Inbertsioak egitea gainontzeko hizkuntzen mailan kokatzea da gure helburuetako bat, alik eta jende gehiengana heltzea jarraitzen dago izaten gure egiteko bat. Claro, ez horregaitxik erdera zein da, ez horregaitxik gaztelera zein da, baina latabe aletan jende gehiengana heltzea, eta lider izatea helburuetako bada. Lortzen diar duguna, baina liderrago izaten be jarraitu gainkena. Goienarentzako hizkuntza teknologia aukerak, berbaitzen gabizen kontestu honetan, grabatutako elkarrezketen idatzizko mediarako transkripzio automatikoki itxia kasetarisek joaten dira, grabatzen dut elkarrezketia herriko alkatiai, botoi bat zabaltzen dabe, eta elkarrezketia idatzitza hartzen da. Hori agertzen da oso ondo, euskara batuan eitzen debenean, baina gorka hartolak eitzen dago bergarako euskeran, tardan jazten baina abansiak eitzen dira dugu horretan. Telebistako saioak azpititulatzea bebai, lehen erakutzi duzu hasi horrek, edo irratiko saioak, pertsonak gorrentzako irisgarri egitea, oso interesantia da, esaterako. Tamen geratuko nahi, ze ez dakit ni beste flipatzen zauzia, baina gu baino lan gehiago etxen diardu berak. Osak, etxalo bat eskatuko. Eskerrak asko. Bizkor goiaz, ero polikir, ondo goiaz? Eskerrak asko, zube bai. Eskerrak asko. Eta ikusiko adibide bat, igual... Hau da, Antxeta Mediako adibide bat, tokiko mendagon beste irratitako bada. Emakumeen mundu martxako batukadaren erritmoekin hasi zen manifestazioa Irunen, eta Euskal Herria, Harrera Herria, ebota mugarik ez lelopean bururatu zen Santiago Zubian, Hendaiako zutabearekin topo egitearekin batera. Ikusten duzue, esan ala, zelan doian, idazten, eta hone badaka magia tipizkat, ostra, hau ez da baperreza izan, eta zare neuronalek, eta lehen horrek aipatutako danek, balio izan dugu honetarako. Nundakat erkizpinde. Nundakat? Goienantzako, hizkuntza teknologien aukerak beste batzuk beste adibide batekin erakutziko zuet, kaleko edo bestelako elkarrezketa gaztelania zeitzen dianean, ze desentetan eitzen duz. Urrengo hilabetean esaterako memoriakin lotutako lau bat bideo dako zein da biktima izan den jentiakin modu diferentetako biktimekin indako hainbat grabazin induz, baina horretako pare bat erderaz die. Bueno, pues asmoa da eta horrekin gabizia lanian, erderazko hori ja azpititulatzea euskeraz. Baina makinak eitzea, guk idatzi barik. Eta ez gainera guk idatzi itzulita. Baita etxen dabena da, erdera zentzunala, guk esaten duen momentu horretan azpititulau. Eta orduan doia aldatzen, pantaiaz berbainala, eta doia lekuan kokatzen. Eta hori oso interesante guretzako, bestela hori beste persona baten genbia dau. Baten genbia dau itzuli eskuz, ondo da gaizki, itzultzaian kapazidadean arabera, gero kokatu enbia beran lekuan, beran bideo zatizan, ez gauza bat esaten ibili personia eta beste bat idatzita azpizan, eta horrega oso zein duen bedia, eta hori automatikoki ja ondo eitzen dago. Konponketa batzuk enbiadia, baina ez prozesu guztia. Eta igual erakutziko adibide bat. Zaria nahi badau. Esaterako Erlebola. Erlebola urtengo basa,
Eta hemen emeko nuke Igor. Play. Erlebola, aurtengo basa bizitzaren argazki honena. 2022ko urriaren 14. Zaterako, erakutsi dakotzeu, horrek ez irakurtzen. Etxe bestea duri, Irakurtzen titularra eta gero testua, eta bar. Erujar zientzia. Bai? Iturria. Erujar aldizkaria. Karine Aitner argazkilari estatu batuarra izan da aurtengo basa bizitzaren urteko argazkilari honena, area beroaren gainean biraka ari den erlebolari ateratako argazki honekin. Bat izan ezik, gainerako guztiak karrak dira. Herrian dagoen eme bakarra estaltzen. Bueno, horrekin ikusten duzue, zelan goia zen ja aurreratzen testuei ahotsa jartzea. Eta guretzako edabide moduan hori oso interesantia da, irismenan ikuspuntutik, eta gainera zailtasun gehiago dakenen gana heltzen gazelakola. Beste proiektu batzukik abaokin batera dakoz. Zer da abao, igual gutxi hau ezauntzen dalako, abaoan eitzen duz ikusentzunezkoak, bideoaktak, orgeratuko naiz, ekitaldi zen antolaketa, ez da egite. Gomizte eginengo da hurrengo hilabetian, ekitaldi pompoxo bat, hori antolatzen dihar dugu esaterako. Aldizkari digitala beraztuak, mobiletan dauzen aldizkarizeak, komunikazio orokorrean, eta diseinu lan ape baitzen duz. Baina hor bada bideoaktetan, hau, ez da gizeu da letxe dana, bueno, ez da importa. Aborentzako hizkuntza teknologien aukerak emoten duzkue, guk eitzen duz, hainbat udaletxei emoten duztu zerbitzua, Bergarai bebai, baina Bergarai moduan Abantoi, ero emoten dutzau Tolosai, ero Andoainen, ero Arrasaten, Oñatin hasiko Alaster, emoten dugu Elorrixon, emoten dugu, hainbat lekutan gabi zerbitzua emoten, eta da, bideoa grabatzen duz, plenuan gertatzen dana, batetik grabazio hori bideoakta moduan balio dau, ez dago dana transkribidorreak eta bideoa berak be balio dau, baina teknologia honekin ja lortuko bebai testura pasatzea, ez da idazkari batek dana tekleatzen egon beharrik, eta bideo horri hizkuntza bidez be gauzak lortzera jaukoa esaterako. Gorkartolak euskera zeinarren, euskera batuan ez zeinarren be, Gorkartola euskera batuan subtitulatzera, eta Gorkartola gazteleraz jartzera, ero gallegoz jartzera, esaterako. Bueno, hau guretzako oso interesantia da, udaletxeak oso interesauta dara honekin bebai, ze hemen elebitasunak kudeatu biharra baten da, Bergaran kasuan euskera zeitzen dira plenoa, baina beste lekuatzen ez horren beste, eta baliabide interesgarri batzuk abiz honetan lantzen. Itzulpen automatikoan bidez, udal batzarrak azpititula, aktak bizkuntzatan lortzea, eta lako kontuetara jatzen ga. Baina, klaro, arazo batzu badari. Zein esaterako? Esan dut, tokikotasuna. Goiena batez be, tokiko batuan eitzen daulan, dakizuen moduan, baina elkarrezketatuak normalian eitzen dabe, berak erosuen dagoen izkera horretan. Eta ala izan den gainera bultzatu eitzen du. Udal batzarretan, euskera azaritzen dianean be, sarri, bereziki azarretzen dianean, euskalkizean eitzen dabe. Hori makinean dako, azarratzea ez, baina euskalkizean eitzenak badaka berantzera, eta hori horren itzulpenak, horren testuak eraiztia eta barrekoak zaildu itzen dira. Arazoen iturre gero kauzak, bueno, Elujarrek badaka Orion aurrera eramandako udalistek proiektu pilotuan identifikauta, eta batzu dira toponimiak. Bezaterako Bergarako kale eta bastartxoko izen guztiak, makineak ez dakiz. Hor, faio batzuk urtetzen dabe, berez, emoten da ez da bela ulertzen, baina zela ulertuko da, lehen zekale esan dozta gorkak, lehen zegoela Elujarren ikerkale, esan ditzen dari, nobedade zegoana, ikerleku. Bueno, ikerleku igual harrapauko luke, baina irukutzeta, igual ez, edo dana dalako, bai. Hor badakauz erronka batzuk, eta alia honekin erronka horrek poliki-poliki garatzen dihar dugu. Euskalkizea bada entreno biharreko gaietako bat makinetan. Bale, oraitako jenak elkarlana bideratu dugu hainbat proiektutan, bat da 2019 ikasitza deialdi batekin bikoitz ditzen dena, beste bat goiena hau bebite, eta akate autom,
ez dago izenak, Bueno, hemen ez daiz usatuko, goin neura alditzen den beste badakago entxe barrixa, eta aipatu dituan gai honetan guztietan olako proiektuen bidez aurrera itzen gare. Tegitzen dut? Hizketa sintesi neuronal personalizagoa, ikusiko adibide batzuk. Esaldi batzuk grabatzen badia, 150 bat esaldi guztira 10 minutu inguru eta 3 islarekin. Horiekin hizketa sintesi neuronalerako modelo multi-speaker bat entrenatu itzen da, eta horrekin islari zen ahotsa eta hizkera imitatzen daben robot bat lortzen du. Hizkera eta sintesiakin etxen du hizketa sintesiko sistema bat garatzen du. Eta, bueno, kalidadean ona da sistema hori. Eta grabazio bat engo bagontza persona horri, edo behin makinai erakutzitza bera bakarrikein, oso antzerakoa dira. Ikusiko adibide batzuk. Gaur baten bate sauna dan. Urri hasiera data seinalatua da Elgetan. Elgetan ez naman espero aipamena, baina. Ez autu baten batek? Bueno, Urbiako fonda itxita, urteotan kudeatu dutenek behin betiko esan dute agur. Ahots hau, esaldi hau, ez da inoiz ikusi Goiatzaranak, baina hau Goiatzaranan ahotsa da, gure telebistako aurkasle bat. Berak alusinatzen daugu beste. Zeberak esan da, nik hori testu ez dut irakurri. Baina, ja gaur hori posible da. Beste adibide bat emango. Atzerapenaren ostean martxan dira Zubietako Zubiko lanak. Zauna da? Urbiako fonda itxita urteotan kudeatu dutenek behin betiko esan dute agur. Bueno, hau testo ez da berakorri txominek, baina, txominen ahotza erresidentifikaulik. Grabauko bagontza txomini ahotza beste modelo batzukin, igual izango ditzake, oso iguala. Eta hau galdera ikurra dago, pintxeuko ez. Kaixo, sare neuronal batek sortutako ahots bat naiz. Pues hoxe, ez dakit izautzen duzuen, nik oso harraro entzuteot. Baina hau? Zientzia eta teknologia aurrerakuntza sozialaren oinarri bat dira. Eta hirugarrena. Zein izan da azken urteetako aurrerakuntza garrantzitsuena? Nik ez ditut irakurri honet testuak. Baina, ordu beteko grabazio bat etxen hon izan, orain kokatuta dagoen lekuan, ostiralian, ordu beteko grabazio bat eban hainbat esaldina, eta gaurria zuei, Ibanek irakurrilik Biblia, bai. Eta nik ez dut irakurri Bibliako zati asko. Bai, aurrera, igual, edo? Hizketa sintesi neuronal personalizagoa, ordan Goienako webunetan artikuluak irakurri biharrean, entzuteko barra bat integratzea da horrengo pausua, laster integraukona, artikulu egilaren ahotsakin irakurri leike, nik idatzi bot albiste bat gaurko ekitaldizei buruz, nik firmatzen bot albiste hori, nire ahotsakin be entzunal izango da. Baina ez nik irakurri dotelako testu hori, makina egin dabelako baino. Bitxu hau zer izaleiken, esaterako ikusmen arazoak takasen dendako. Beste adibide bat, ez? Inbertitutakoaren 60% berreskuratzeko proposamena egin die Eroskik ekarpenen jabei. Goiatz Arana Begiristain 2014ko urtarrilaren 17 goizeko 9 eta 18. Eroskiren supermerkatua Oñatin. Egindako ekarpenaren 15% eskudirutan ordaintzea eta beste 45% berriz 12 urterako bonuen truke ematea dakar irtenbideak. 20% kita legoke edo. Eta hau beste bada. Jose Mari Larramendi. Arizmendiarrietak bazuen jarrera bat egungo erronken inguruan. Txomin Madina milikoa 2022ko ekainaren 14 arratsaldeko 3 eta 33. Soziologia eta antropologia ikasketak egindakoa, Jose Mari Larramendik Mutriku 1954 ondo ezagutzen du Arrasateko mugimendu kooperatiboa, 30 urtez Eroskiko bazkidea eta beste 8 urtez Arizmendiarrietaren lagunak elkarteko presidente izan zelako.
Ona puntuako Ikusten duzuen moduan, oso azeptabliak dira honek ahotzok, eta eurak irakurtzen egongo balira moduan. Batzutan, esango nuke, nire kasuan, norbera irakurritza faio gehiago egiten dituela. Hizkuntza arteko sintesisia bai, hizkuntza diferentien artean sintesiak ja funtzionatzen dau. Orduan, persona batik grabaketak hizkuntza baten einarren, hizketia beste hizkuntza baten izan leike. Oinentzungo zu esaterako, niretzako da magiaren maila altu bat. La ciencia y la tecnología son la base del progreso social. Hori naiz nik horrek ez ditut irakurri, eta gainezke zeren ez da gazteleraz idatzitza B. Science and technology are the basis of social progress. Eta nahi nuke nik holan inglesez eitzia. Sinizti da zuen. Les sciences et la technologie sont à la base du progrès social. Frantzesez? Bai, nahi nuke. La ciencia y la tecnología son la base del progrés social. Eta katalanez irakurtzera jatzen ondo, baina holan berbaitzera ez. Eta hau da ize automatiko itzen den gauza bat, makina itzen dira orduana. Edo, La ciencia y la tecnología son la base del progreso social. ja Feijókin poteatzera joateko. Gallegos. Niretzako jau magia da, baina ja puntu honetan gare. Askotan esaten dugu, datorrena, eta hau datorrenian, eta ingo hau. Oin momentuan teknologiak gure jokatzeko modoi aurra hartu dutze. Aspaldia. Eta oingo atzetik orgabiz hau danau zelan antolatu bion, gure kasuan euskararen ikuspuntutik hau guretzako ona izateko. Ordan hor badako erronka filosofiko, teoriko, eta euskararen bizi berretzean ikuspuntutik oso importantia den eztabaida luze bat egiteko. Eta, onaino, igual jarraitzu zeu. Bai, horreik ziren landu dugu, Goiena eta Baukin batera landu duen gaixetatik lehenengoa izen da, hizketa sintesi neuronal pertsonalizatua. Baina landu duen beste arlo bada hizlari ezberdinen detekzioa eta hizlarien ezagutza. Honen kasua litzake, lehen esan dau plenuak transkribatzerakoen edo azpititulatzerakoen, edo plenuan dako automatikoki akta sortzerakoen, gauza da transkripzioa jartzia, baina jarriko baleu baitza onduen zeinek esan dauen gauzetako bakoitza, eukiko zeuke aktia guztiz automatikoki inja, ez da. Orduen, hau landu gauen bi fasetan, lehenengo hizlari ezberdinen detekzioa hau gauen ja igazko urtian amaieran, eta dau integrauta aditun, diokan zabalik eukitxen bot. Hau da, makina ja badaki zeine berbaitzen da ben. Ergarako plenuan. Hemen ez dakit fijauzarien, baina, estera internetan problemia goleke. Horra agertzen ziren esaldi guztixetan onduen jartzen zauen HZLR bat, HZL, ikusi duen zatixen dana izango zan batana, baina bide horretan hiru hizlari agertzen diet, orduen bakoitzien bera deteun jau, hemen dau bat, hemen dau beste bat diferentia, hemen berriro dau lehenengua, eta holako txegauza, ez da? Eta jarritzen dutzu, HZLR bat, bi edo gure dana. Gero eskuz, zeuk jarrin zeike, bitu, HZLR bat Mikel da, beste hau, ez dakin hor da, bitu, ez da, hemen ikusten da. De hecho, beti ez dago guztiz ondo asmatzen, teknologiak hola perfektuak inoiz ez die, baina... Hainbat aldiz entzun zirkulazio aparatua. Hainbat aldiz entzun duzu elkarren artean loturik eta... Baina berutza bagoiaz... Hori da. Ze garraiatzen du? Batetik... Hemen dau bigarren bat, ez da? Eta hemen txen nahikoa dauko esatia, lehenengo hau da, ez da, Mikel, eta Gorge. Bigarren hau da, ez dakit, Miren, edo gure dana. Eta gaina ikusi dauenez hirugarren bat dauena ez dauena detektau, honai jarringo dutzeu, Josu. Eta Josu gehitzen dau, aplikatzen dau, eta ontsen, HZLR bate guztixai jarri dotzien Mikel, lehenengo honai jarriko dutzeu Josu, eta esaten badutzeu gure duela ikustia hizlarixen izenak, ontxe faten bagare bideuan hasierara, ikusten dozu ja jartzen dago. Aparatua. Josu. Hainbat aldiz entzun duzu elkarren.
eta hau gorde itzen badau, gorde eta hemen urten da, ikusi oso, azpirituluak ikusi geike islarixekin, eta ez hori bakarrik, hemen daukogu esportatzeko, adibidez, hainbat formatutan, formatu horreitako bada, adibidez akta, eta akta deskargatzen badu, honek sortu da Word dokumento bat, eta Word dokumento horretan, ikusten duzu, ez da, agertzen da, ez dakizen momentutik zen momentura hasi da hitz egiten ez dakin hor, honek esan dauta, hau izango litzake, praktikamente eukitxi akta automatikoki, ez da? Eta hau da, ne balio dago. Mirenek esan zeban pleno horretan, hau pasatzen da, politikan. Horan, miren topau. Ze puntutan, aktako ez da ze puntutan. Klak. Eta miren agertzen da esater, esan zebana, bideoakten kasuan, baita ze gestokin esan zeban, bebai ikusten da. Horan, aurreratzen da bebai lan bat, idazkarezi aurreratzen dut lan bat, ze plenotan normalian izaten da, aurreko aktaren onarpena. Nik ez neban esan hori, aldatu bia da, eskatzen dut, tal. Bueno, eraginkortasunan ikuspuntutik be, teknologia aplikatzeak emotezko aukera batzuk. Eta horixe ez, abaun moduko enpresa baten dako, hori plenuen bideoak grabatzen da benien, hori publikatzen da benien, albidetzen dut hortik atatia estadistikak, analitikak, zenbat hitz egin dauen bakoitzak, zenbat hizkuntzatan hitz egiten dan, islarika, partidoka, nahi beste, ez da, informazioa eta leike behin jadakatzen dien olaxe. Eta, hau ingeuen proiektu baten, goienakin eta baukin elkarlanien. Islarien ezagutza da ontsa lantzen gabitzen beste gauza bat. Garatu dugu ja, baina ondion aditun ez dugu integrau. Eta hau litzake, hemen ikusi oso, bera bakarri detektatzen dau, ze islari ezberdin dazen, eta gero zuk esan bidutezu bakoitza zein dan. Baina hori behin inbadou, gero aukeria dau berai esateko. Sortu irezu honekin islarixen datu base bat. Beak ikusten dugu, hor Mikel Josu eta Miren, uste ditu dut dela, Mikel Josu eta Mirenen ahotsan ezaugarrixak hartzen ditu makinak, eta ikesten dugu horreitatik urrenguen zea. Eta gehitzen dozu hori islarixen datu base batera, gaina eukizaike sortu eta islari ezberdinak, bat arrasateko plenuen dako, beste bat bergarakuen dako, beste bat abantokuen dako, eta urrengo baten, zoiezenien horko pleno bat transkribatzera, esaten dutzu, erabili islarixen datu base hau, eta ja berak jarriko dutzu automatikoki izenak, ja izen zehatzak, ez bakarrik islari bakoitza zein dan zuk aldatzeko, baizik eta ja hori automatikoki. Eta hau xebe garatuta dauko, nahikoa da pertsona baten 10 segundoko lagin bat eukitxia, eta horrekin entrenauta 189ko asmatzeta salurtzen dau. Eta ingabiz, hori aditun integratze prozesuen. Ikusi duzu hemen erakutsi dugu aditu, erakutsi dugu izketa sintesi pertsonalizatu, baina aditun zentrauta, aditu bezalako tresna bat, transkripzio edo azpititulazio automatikoa oso interesgarria da hauentzat. Baina, beti bideo bat ego biherrizetia gure plataformara, eurok badauki euron artxibuak kudeatzeko software bat edo tresna bat, baina hortik igo biherrak eurera, hor azpitituluak berriro bestera pegau eta olako gauzak ez itxeko, integrauta dauko gure tresna beraiek egunero erabiltzen dauen nien, ezta? Hori da, hemen zabalik dauen, hemen sartuta. Hau da gure artxibua. Hori da. Abaokua, kasu honetan edo. Orduen hona igoten daue, abaok produzitzen dauen bideoak eta bideoa igotzen dauenien dauko aukeran transkribatu nahi dauen edo ez esateko. Baina, euki edo ez, sartzen bagare ontzen beste dozein bideotan, ikusten duzu hemen jadauko aditu botoi bat, eta, hau transkribatute dau, transkribatute ez dauen bat ikusi gure dut. Hau zen igual. Horrek ez egiteko da bena hotza, zer izan zen, Zumaia Trail uste dut. Ez da hango batzik arro. Ostera, ez da interneta dabil, bai, etorrita fan. Kontu da, botoi hori emondakoan. Bai, itxen dau eta ez da egit. Bai, ez baina ez internet baten da nien fan itxen da. Kontua da hori, aukera horien dauela eta
eta gainera zuzenien bertatik editau leike, faten da dituko gure web interfazera editatzera, zuzenketakin jaia hemen dauko, eta hemen emuten dotzie botoiari publikatu hau gure albiste hau edo pieza hau gure webgunien edo abauko bideoak ten webgunien, eta automatikoki fango da azpitituluekin, itzultzeko botoiak eta beba jontxan jarriko dutze, orduen inal izango dago edana, beraien eguneroko tresnetatik urten barik, ezta? Orduen, hausen da beste gauzaten jauena. Bale, eta onja bukatzeko, beste bi gauzatxoen jauena da, lehen aipatu dago Ibanek, nola, ez da izela gabitzen denporaz? Bai, ordu bete eta bost goiaz. Segitxuen laster bukatuko dugu. Landu dauen bi gauza, berak aipatu dago ja, nola, teknologia hauek erabiltzeko orduen da zen bi arazo die bata toponimia, ez da, irukurutzeta eta olako txiek ainondo ez ezagutzia, eta euskal kixa da bestia, ez da. Toponimuen dako eta hori, landu dau, eta, landu dauena da, lehen esan dut, ez da, tresna hauek hori ikesten daue datuetatik. Bierdozuna da, euskera ondo ezagutzeko bidezu euskerazko testu mordo bat, igual 200 milioi hitz eta olako txegauzak. Baina 200 milioi hitz horreik internetetik eta jaisten baduzu, horixe, tokiko toponimia ez dago oso presente, eta orduen nola lortzen dugu hori egotia, itxen duena da, datuak sortu nolabaitz artifizialki, ez da? Kasu honetan guk hartu geike, zera bat, herri bateko toponimia zerrendan nunbaitzen jasota egoten bada, eta hori emuten baduzkue, esan ez behitu, honeik die errekak, honeik baserrixak, honeik aliak, honeik mendixak, honeik enpresak, honeik dendak, eta olako gauzak, eta hoiekola kategorizauta gukitzen duena da, esaldixak sortu horreik danokin, horreik danok deklinauta, ez da, euskeraz badakigu irukurutzetako, irukurutzetara, irukurutzetan, olako txe guztiak daukienak, bakoitzakin nahin bat adibide sortzen ditugu, horrei gehitzen dugu entrenamenduko testuetara, eta orduen holaxe lortzen dugu zera itxia. Kasu honetan, probia itxeko, justo Bergarako, lehen aurkezten daundan, Estepan Plazaola pasauzukun Bergarako toponimoen zerrenda, oso ondo landuta daukiena, garatu dugu sistema hori eta ebaluatu bebai injogu, ez da? Eta adibidez ikusi daizuen, enpresekin, ez da? Sortu genitxun audio batzuk, non Bergarako enpresen izenak esaten ziren, eta gure sistema orokorrak ezagutzen zauen bakarrik 123, osea, 163 gora gaizki ezagutzen zituen. Eta horrekin, sistema honekin tasa igo da, ezagutza tasa 180, bostetik bat bakarrik itzen dagoen gaizki. Eta kaliekin ondiokan baju hau azauken, 1 bakarrik asmatzen zauen, eta igo dugu ondiokan gehiago ez da, 80-marrera. Zer, hoi gorda, jaten emoten dutzen makiniai, testuak eta barrako, elespurun totxu emoten dutzen momentuan, Bergararrez... Testua ez, kasu honetan zerrenda bat. Ez teleko dokumento bat, daukotzuna horixe da. Hau, kalia, hau, baserrixa, hau, ez dakiz, olako zerrenda bat, guk sortzen ditugu testuak, eta testu horiekin entrenatu gero sistemia. Eta horrekin lortzen dau toponimoekin, hobeto ibiltzea. Hau ia injou, baina ondiokan aditun integro barik dauku. Baina aditun behi izango litzake, aukera berdina esan. Nahi dut erabili Bergarako toponimia, eta Bergarako pleno bat edalako, eta horreitan hobeto transkribatuko dau. Bale? Eta gero, Euskal Kixan ezagutzai dago kixonez, hausen, labur-labur ringo dut, nahiko luzia da, teknikoki, hizketa ezagutzako sistema batek dauko 3 osagai nagusi. Osagai nagusi bada, eredu akustikoa, deitzen dana, eredu akustikoa da sare neuronal bat, entrenatzen duena audio transkribatu mordo batekin, eta berak hortik ikesten dau fonema desberdinak ezagutzen, ezta? Urrengo baten audio berri bat pasetan dut zeunien, berak esan dau, behitu, hemen esan da F fonema, hemen A, hemen N, eta holako txe gauzak, ezta? Baina holako sistema bat entrenatzeko, bierdie, adibidez, hori da, entrenatzeko euskerazko gure aditu ikusi dauen hori, biedozu 200 ordutik gora transkribatuta, ezta? Gero bierdie baitza testu mordo bat, hau da, euskerazko ezagutzaile batek bier dago euskerazko testu mordo bat. Kasu honetan, gu dauko entrenauta 200 milioi hitzetik gora, praktikamente izango da euskeraz izitzen dan, edo interneten dauen testu danak, eukiko ditugu sartuta, gaztelaniazkoa 500 milioi hitzetik gora dauko entrenauta, pizkatu beto dabil horregatik, ez proportzina horretan, baina
hobeto bai. Eta honekin lortzen dugu, aditu sistemaak ezagutzia, 80%-etik gora ondo, baldin eta testu egoten bada batuan eta hola. Ze gertatzen da, gu gure badugu hau, hemen aipatzen dut prozesu dana eta hola, baina kontua da, gu gure badugu egokitu hizketa ezagutzaile bat, hemengo euskalkira, hemengo esan nahi dut, Bergara izan leke, edo Arrasate, edo Debagoiena osokoa, zerrin biharko goke, batetik egokitzu biharko goke eredu akustikoa eta gero eredu linguistikoa, ez da, testuetatik ikesten dauen hori. Zer gertatzen da, eredu akustikoakin hemen baloragoen normalien hemengo euskalkixek ez daukie fonemarik euskera batuan existitzen ez danik, ez da. Hariko bagina hitz egiten zubereraz edo beste gauza batzuk, bai, baina hemen euskera batuen existitzen dien fonema danekin ja kubriruta daukau, baina orduen landu bihar gauen azan lenguaia eredua, eredu linguistikoa. Esan bezala, lortuko baginu 200 milioi hitz Bergarako euskeran ero Mondrauekuen idatzitza, entrenau izango geuke olako sistema bat. Ze gertatzen da, ez dauela, ez da, olakorik. Orduen, ibili ginen, bagoezen lantzera, bizkaiera estandarra edo, horretaz badaz testu batzuk interneten eta, ibili ginen lortzen algeuen dana, eta 10 milioi hitz lortu gauen. Konparazioen, 10 milioi hitzekin, 10 milioi hitzetik 200 milioira, hau da, euskera batuarako dauko interneta sistema bat 200 milioi hitzekin oso ondo dabilena, bizkaierako lortu gauen 10 milioi. Eta honekin zer lortzen dugu? Bizkaiera estandarrien dazen audioak pasetan bagauen gure euskera batuko ezagutzailetik, erdixa gaizkitzen zauen, erroretaz azan 150. Metodologia honekin lortu gauen jaiztia 152. Baina ondiokan ezagutzaile batek gaizkitxia, isa 128 asko da. Saiatu ginen itzulpen automatikoa baliatzen, badau bizkaitrat, deitzen den erregeletan oinarritutako itzultzaile automatiko bat, lehendauko sistemekin inakoa, nola euskera batu eta bizkaiera berez nahiko antzekoak dien, nahiko ondo funtzionetan dago, baina da mugatua, ez dau kasuistika guztisa itzultzen. Honekin bai ingoen euskera batuko 200 milioi hitz bizkaiera estandarrera itzuli, baina itzultzen ditu bakarrik aditzak eta beste gauza gutxi batzuk, eta honekin hobetzen da, baina ez hainbeste. Eta ja bukatzeko probagoen bizkaierako gehituta bestia, baina hobekuntza esan oso ondisa, eta honai bentzat esperimentu moduen balixo izen zauen. Baina, orduen ikusi gauen esan hori, lenguaia ereduakin eziela lortzen, hobekuntza lortzen zala, baina hobekuntza mugatua, eta testu gehiago lortzia ezinezkoa zala. Eta bestalde, eukiko baginu 200 milioi hitz Debagoieneko euskalkixen edo bizkaieran berdin duz, transkripzioa ingo leuke euskalkixen, eta batzuetan ez da hori interesetan jakuna. Adibidez, Goienak esan dauen moruen normalien idatzizkorako batua da erabiltzen dana, eta gero horreitatik, ez dakit, itzulpen automatikoa inbier badozu edo bestelako gauzak, ezin jotzezu aplikau ez badukotzu batuen. Orduen geroztik landu dau beste metodologia bat, eta inogena da, dau beste gauza bat deitzen dana ahoskera eredua, hau da. Sistema honetan dauen beste fase bat da, hitz bakoitza fonetizatzaileen bidez esaten dutezu ze fonemakin osatuta dauen, ezta? Testuen R bat danien, R hori bi fonema izen leike, R gogorra edo R biguna. Z letrak ez dauko fonema, segun eta aurretik T bat badauken edo ez, fonema diferentiak, baina dauko benien testuak fonetizauta, hori da gauza bat erabiltzen dauiena tresna hauek. Zerrin jouen? Injouena da, fitxategi, tresna hauek erabiltzen dauen ahoskera ereduen, hau da, hitzak bere fonetizazioekin dauken fitxategi horretan, gehitzu dutzeu herriko hizkerako hitzaren fonetizazioa. Naiz eta oso desberdina izen, hau da, diesaioket, euskera batuko diesaioket hitza, hemen esaten da neikixo, hori oso diferentia da, nik esaten badutzet euskera batuko ezagutzaileari neikixo, berak idazten dau, horren antzekuena dana batuen, segurueni jarriko dau nik iso, edo alako gauza bat, ez? Orduen, eta enkambio esaten badutzeu behitu, diesaioket hitzan fonemak die, N, E, I, K, I, Ixa eta O, ez? Hola esaten badutzeu, sistemak, ez da egisa, baina guk hori baliatzen dugu, eta horri esker lortu geike holakotxe gauzak itxia. Orduen, prozesua izen da, lortu dugu herriko hizkerako hainbat taula eta inditzugu
digitalizatu eta formatu edo egitura jakin batzutan adierazi. Orduen, tresna badauko lexikoko hitz guztiak analizatzen ditu, ataten dauren lehema kategoria, kasua, zenbakia, denbora, pertsona eta hola, eta tauletaz baliatuz idazten ditu eta fonetizatzen ditu horreik herriko hizkeran eta lexikoen sartzen dau. Landu dugu, hartu ditugu, prestatu dugu gure sistema, jarri alizeteko aditz laguntzaileak nola esaten dien, diesa joket nahi kixo. Aditz trinkoak bebai, zekien, ekixen. Aditzoinak eta aditzaren izen formak. Joan, fuen, joatea, fuetia, edo fatia eta beste forma mordo bat. Deklinabidea, oin gabiz lantzen, mendiaren, mendixan. Erakusliak eta lexikoa, orain, oin. Ies, igex. Gestio, gestiño. Bihar, bixer. Eta holako gauza guztiak. Eta momentuz hasi gare probaitzen arrasatekuakin, ezta? Hartu geuen, baimena eskatuta, udaletxea eta hola, arrasateko euskera liburu hau, eta hemen da zen, aditz taula danak, hemengo aditz taula guztiak eta pasau ditugu ordenadorera, eta honekin landu dugu lexiko zera, deklinabidea oin gabiz bukatzen, eta honekin ikusi dugu adibidez, gauza berdina, aditz laguntzaileen asmatze tasa, hau da, aditz laguntzaile bat esaten jakonien, neikixo moduko bat esaten jakonien, normalien gaizkitzen dau batukuak, baina gure sistema berrixekin, oina horbeto itzen dau, 1,6tik 80 igo dau. Eta aditzak eta holakotxe beste hainbat gauza sartuta, ondion deklinabidea faltan, esan geike, euskal kixagatik gertatzen ziren akatsak, ziren 110, jetxi dugu 105, hau da, ia erdisa deklinabideekin, espero dugu ondiokan gehiago jetxiko dana. Eta, bestalde, metodologia hau baliagarri izen leike, gero beste dozein tokitarako bebai. Hartu geike, egoten badie aditz taulak edo lako liburu bat beste herri baten, hori belandu leike. Eta, pizkatxo bat, hau ondiokan lantzen gabiz, baina gaurko egunerako nahi ezen dugu pizkatxo bat, inesfortzo bat, eta hau erakusteko zera. Eta, internetan laguntzakin, interneta ondo badabil. Lehen erakutsi dutu eta purtxo bat aditu mikrofonotik zuzenien funtzionatzen, konturatu bazare, hitz egin dut batuan, berak ondo inzeixen, batuarako dau prestatut hau. Oinengo dut kontrako, ontsen hitz egingo dut zetoni, Mondragoko euskalkixen, eta gainera, esan dut, landu dugu Bergarako toponimia eta Arrasateko euskalkixa, orduen, Arrasateko euskalkixen eta Bergarako toponimiakin esango utzete gauzatxo batzuk honi. Mikrofono hartu jo. Egixe, bai. Eskerrak. Eta baten dut teleopera dara bat, Bai, beste gauzekin. Eta, hori ez da, agurla eta espikoa baserria, beko zerradura, zelai bat angiozarren dauen, edo uste dut, enpresak Epidor, Infordelta Bergara, Transportes Eguarbitxa, guazen esatera gauza batzuk eta ikusiko duzela itxen dauen. Agurla eta espikoa baserrikoa nazni. Beko zerradurara igoko naz. Epidorrentzat pakete bat daroiet. Gaur Infordelta Bergarara fuengo naz. Bixer Transportes Eguarbitxari deituko dutzet. Ez dotu egiratu zerrin jauen, irakurtzen den bilelako, baina normalien batukuak normalien nahiko gaizkitzen dago, ezta? Orduen, hau da, landu dauena, eta freskatzia jamen dutzet, eta txefan da internet, ez torri da. Hemen daukete bagoieneko euskal kixakin funtzionatzeko, eta horrei gauza berok esaten badutzet, agurla eta espikoa baserrikoa nazni. Agurla eta espikoa baserrikoa nazni. Agurla eta espikoa baserrikoa nazni. Horro beto, hirugarrenera, baina ikusten dozu ebentzet. Beko zerradurara igoko naz. Epidorrentzat pakete bat daroiet. Gaur Infordelta Bergarara fuengo naz. Bixer Transportes Eguarbitxari deituko dutzet. Ikusi duzue. Hemen magia da,
Bergarako alkateak eleukela euskalkizan lasai, guk euskera batuan transkribituta emango dutla, aktuan. Eta hori magiaren beste zati bagora. Beti ez da ondo, baina, bueno, magian 180, ba... magia modu bat. Eta, bueno, honekin, ja bukatzeko ondorixo batzuk edo pixkat aipatu duen guztisa, ez da? Esan dugu, zela esan titulua, makinak euskaraz hitz egiten aldutea. Bueno, esan geike gaur egun euskera egoera honien dauela, ez da, hizkuntza eta hizketa teknologiai daukizionez, hemen ikusi duen bezala. Beste hizkuntza undixeekin konparauaz esain ondo, baina esain txarto be, proportzionalki daukoen tamainen dako nik uste oso ondo. Eta beste hizkuntza gutxitu askoren aldien oso ondo. Eta ontsa gabiz, aragoiera eta oksitaniera bezalako hizkuntzekin lanien dihar duten erakundiei eta laguntzen eta eurokin elkarlanien. Tresna asko da oso ondo dabiltzenak eta oso erabilgarriak dienak, aurre ikusi duen bezala. Horietako batzuk ondion oso berrixak die, esan duen bezala, emaitza honak hasi diemuten noin dela 5-6 urte, eta, bueno, kostatzen da bebai gauzak eta aldatzia, baina, bueno, Goiena bentzeta adibidez oso kontziente da horretaz, eta hor da bilitzen lana eta geurekin elkarlanien olako gauzak integratzeko, eta gero eta enpresa gehiago bebai, eta aldaketa asko ikusiko ditugu, eta ez hori bakarrik, teknologia honek danak ondion hobetzen fango die, gauza berrixak agertzen jarraituko dugu, eta nik uste dut ikusi duela urrango urtietan aldaketa oso handi bat. Eta hori, aldaketa horretan euskera egotia importantia da. Euskalkixei eta herriko hizkerei eta dagokizionez, bueno, euskeran egoeria dala eta, esan edut ondiokan eremu askotan erabiltzen da, esan duena, udalbatzarrak eta jentiak euskalkixak eta erabilitzen ditu, eta bueno, hola izen behar da, ez da. Orduen, derrigorrezkoa da tresna horiek egokitzia, ez da, holako hizkerei eta toponimiai eta holako gauzei. Sistemak entrenatzeko, gaur egungo sistemek entrenatzeko datu asko bihar dituzte. Euskalki eta herriko hizkeretan datu horreik ez daz. Baina, iruditzen jaku, bueltatuta pixkat lehengo paradigmara, ez da lehengo lanaitzeko modura, erregeletan oinarritxutako sistemak eta taulak eta hola erabilitza, iruditzen jaku, badauela bide bat horritxekua, eta, horixe, pentsauleike, zenbat euskalki diferente da, zenbat herri hizkera, herri bakoitzien diferente hitz egiten da. Olako adaptazio lan bat inbie da herri bakoitzan dako, bai, igual, eta emuten dago igual ezinezkoa dela, baina behin metodologia landuta dakatzula eta lehenengoan dako lortu dozu nien, baina urrengo herri batzuen dako nahi badozu egokitzu, bihar dozun gauza bakarra da, herri, nik esango neuke praktikamente, euskera hitzitzen den herri gehienetan badukiela bertako euskalkixan taulak eta gauzak eta jasota, orduen, bueno, erakunderen bat, bertako herriko erakunderen batek nahikoa dauko taula horreik, bueno, formatu jakin batera pasatzia geuri, eta geukolako tresna garatzieko nahikoa izango litzak, ez da? Eta horrek irekiko leukeatia, bueno, euskalkixen eta da zen gauza askotan, tokiko komunikabideak, herriko udalbatzarrak eta gauza asko, transkribitu, itzuli eta beste gauza mordo bat itxeko. Eta, bueno, gure aldetik hauxe zan guztia. Bueno, naino, guk... Ordutxo, luzea. Rotarriztu. Eskerrik asko, eta galdera ikero balego, saiatuko oinak erantzuten, eguera beba da, eta... Ez dakit, mikrofono hau erabiliko? Teknikariok, bai? Edo hau. Hoxe, piztuta dago. Bai. Lehenengo zorionak, oso intentzagarritza pentsau jat. Esan dozuen bezala oin, zabiztela lanian transkribitzeko baiakta, zera, alkatian zerak, edo edozen entrevista, edo edozen gauza. Bal zabiztela lanian, adibidez, txerla bat emoten lanian, zuzenian, audioan bertan... Audioa itzultzeko, azpititulatziaz gain. Bai, bueno, hor dauena da, bueno, zailtasunak lanien bai,
Guk adibidez, lehen ikusi duzu, neu hitz egiten den bilenien, ja makineak zuzenien faten da azpititulatzen. Claro, azpititulazio horrek, fallo batzuk baditzu. Izlarixek be falluak itxen daue eta euron burua zuzendu itxen daue. Eta orduen, guk inbier badau transkribatu, itzuli eta gero audioa sortu, zaiz, hiru sistema enkadenatzen. Audioa sortziana ez, baina transkripzioana eta itzulpenana bi sistema die. Eta naiz eta batek 185 asmatu, transkripzio baten 185 asmatziak esan nahi dau, esaldi batzuek perfecto egongo die, baina beste esaldi baten igual hitz bat egongo da gaizki. Baina hitz bat gaizki egotia nahikoa da esaldixak zentzua guztiz aldatzeko eta itzulpena guztiz aldrebesteko. Itzultzaile automatikoak oso txarra die olako gauzetan da. Gu gai gare esaldi ez gramatikal bat ulertzeko eta itzultzeko. Hori gaizki dau, esan nahiko zauen hau, makineak ez. Eta orduen batzutan itzultzen da, edo zer gauza, eta gero esan dutena, ezke transkripzioa ondo injabe, izlarixa batzutan konfunditzen da, eta itzulpen automatikoa ondo ibilitxabe behin besta perfektua, orduen fase horreitako guztixak ondo afinau bier ditugu hori itxera iristeko lehen hau, bagabitz horretan, baina adibidez urrengo hastien da Euskara Bildua jardunaldiak, iametzak eta hola antolatzen dauna, eta hauekin begai gabiz lantzen asko zuzeneko itzulpenana, eta urrengo hastien streamingeko zera zuzenien azpititulauko dugu. Momentuz azpititulatu bakarrik. Gero ikusiko dugu, etorkizunien abergaren gai bebai. Jente guztixa gure dauena da, horretan eskaera pilo bat jaso ditugu, jenteanak esaten dago, behitu. Nina bilantolatzen saio bat euskeraz, eta erdaldunak ejatzen die, ez da bielako ulertzen. Itxendot bat euskeraz, eta erderaz, eta euskaldunak ejatzen die, ez naiz eta ulertu euskeraz jaso nahi daue. Orduen, pagotxa litzake, ukitxia sistema bat, ibiliko litzakena oso ondo, eta hizkuntza baten hitz egin da, agertuko leukena azpitituluak beste hizkuntza baten. Eskarixa hundixe da, baina, problemia be... Erronka hundixa da. Imagina hau ez, ikustezio batzuk eskoleta, ikastoletan eta batzarretan eta hola ez. Zenbat aldi zein biako zuen bi hizkuntzatan eta lusatu bileria, eta initzen duzue bai, traduzio persona bat ipinitza traduzitzen, baina hau, emoten da bat horrela, Eta gero zuzenekoa, zuzenien hori txia beti imposiblia da, zuk hitz egiten dozunien transkripzio beti fango da atzetik, hor ikusi duen bezala, segundo desima batzuk besteik ez badabe, pixkat atzetik doie. Baina itxoin bidezu esaldixa bukatu arte itzultzeko, zeizin zafan hitz bat itzultzen, itzultzeko unidadia esaldixa da, bestela asko aldatzen da hori. Eta gero audioa sortu bierba dozu, horrek beste segundo batzutako retardua botatzen da, orduen asko jota ibili zeike ditzen bikoizketa automatikoa doblatzen segundo batzutako atzerapenakin. Egixe da, streamingak eta olakuak batzuetan atzerapenakin emititzen diena, eta hori baliatuta, teknikoki, gauza zea tekniko hori baliatuta, Bai, streamingen kasuan, adibide batzu badare, etxendanak, esaterako informatibo bat bota, eta transkripzioa inkluso segundon bat lehen hau doia. Esaten debena baino lehen hau, zer da hori, karentzia bat dagoela internetez emoten duzenean gauzak, 3 segundukoa, bostekoa, ipintzen dut zauna, eta orduan transkripzioa doiaz, perfecto, parian, edo inkluso batzutan lehen hau. Aurkezliak esan aurretia, aurkezliak esan beda bena transkribitzen gara. Erronkak dira hondikan, horretan badiardue, zientzilarisek, eta etorreko dira. Eta hor da nien, ez da gifi gauzarien, baina zuzeneko transkripzioko pantailan sartzen dintzen hor bazauken aukeran botoi bat itzulpen automatikoa esperimentatzen gabiz horrekin, baina egon badau, ez dutzu erakutsi nahi izan, ondo transkribiruko baleunik esan dutena ondo itzuliko dau, baina falluak bebadaz, eta esan geratu behar politxa handikan. Teknikoki itxen dugu hori, zuzenien transkribatu eta esaldixa maitxu dauenien itzultzera bidali. Baina ez gabiz ez eskaintzen, ez itxen zuzenien inun eta olako gauzarik. Etorriko da. Besteik? Besterik ez bada, eskerrik asko,
Iban, eskerrik asko Igor, eskerrik asko Ainitze, bai, lehen ez dut aurkeztu, baina, bai, txalo bat irurei, eta, bueno, hurrengo arte.